Bai, paseta jat, igual irratixen entzun telefonoz, zuberotarren bati elkarrizketa eta, ostia, kosta. Nik nahiago dut mintzatu egoaldekoekin Gipuzkoa jaz. Jetxago egiten zait eta iduritzen zait, Lapurtar jaz mintzu nahi zelarik, ez dakit komunikazioa. Berba ez detena, binen, trabatua dela nahi zela gehiago bere biziki desberdina da ez dakit. Hor badago muga bat eta tontakeri bada, ze hizkuntza bera da, baina ja, hizkuntza bera da, baina euskalki ezberdina da eta eta ez dakizu. Baina askotan daukagu joeria, bez bana ulertzen bere problemi da ez da niria. Osea, esaten duan, hau neuri da, nahi bo zuzunian etorri-torriko, osea, nizuana ez nazengo. Eta jentari, jolin, askok igual ametik ez badeko zu oiturarik euskara ziteko normalan erabiliko duzu galbatu, ez? Hemen ikasi duzun edo ikastolatik deko zuen edo. Klaro, zoi ez lekitxo batera, berbaiten dut zuen honok, ez da igual ez tostxasu haitxuten, baina ezken normala da. Da igual, besteen partetik bai egon biko zen igual lapurbet txotxo. Baja, ber. Joten dut igual, zaitasuna baduko, lekitxarrekiko, euskaldun barri, euskara zantzik azitxeko pertsona apada edo, horren dago, lekitzera ditzen dago, edo erdera ditzen dago. Euskara bat duan lekitzen ez duzun zuzunko berretan, nior da, hori badan ditzeko, akatz bat oso garantzitsua, oza nion. Pertsona bat euskara ikasten dago eta erdera ditzen gantzatzu behar ba. Ostras, lekitzen dago herri bat. Ulertuko txat, esatu, ulertuko, jo. Lehenengoan esati ezer, bale, bigarrenien ja, orduen, hor bai ja ikusten dozu apurbet, hori, muga bat esaten dozunen, kostatan dana, igual, muga hori paseti, ez? Bo, nik orain arte egiten nola ere aldatu zueti. Eta hor, guk dauntatik, ez beti Lapurtarrez, jende guztikin taula. Eta senditzen nola, adiaz bizkaita joatekin edo mintzatzean. Nik usaian beti denek, nortzaz gure lagunek ere, egualdeko jendearekin. Naizta ez euskalki aldatu, eta ez zakizkigu euskalki guziak. Baina, aksentua pixkat aldatzen dugula. Eta, justuki bizkaita jogek, piskat aldatzen zuen aksentua eta senditzen zuen ene aksentua hartzen zuen aksentua. Horaz zen ustez, bo, ez da, jaiten dugularik bai, beti guk dugu aldatzen, da guk aldatzen dugulako azkenean. Bajo da aldatzen ez baginu, haiek aldatu. Kontakota anekdota, izenik ez noi esaten, baina ez arauzko euskal jai batzutan, Gipuzkoako bertsolari batekin jundan nintzen, eta ez gitzen elkar ulertzen. Osa, bueno, egitxe da hor dut. Kalimotxe batzuk. Baina, ez gitzen elkar ulertzen da hor duen, ingen trato bat, eta esan, berak bizkaiera zingo dagoela, eta nik Gipuzkeraz holan elkar ezagutz, ulert arazteko, eta bueno, txartotzen horretan esperimentu. Nahi, ondo, hor duen bai ulertu. Bai. Izkera aldatze hori, ba, nik egin behar dut, ba, nire balekutan, goinira euskaldu balekutan zuten azenean, ba, humilakin berbaitzeko, ba, gizinak ikutsa badira eta hori, ba, euskera batu gara bizatu berbaitan. Nik hori, pertsonamentan eko natural erute dut, izkera aldatzeko, oza, euskera batu berbaitzen da eko natural erute dut. Bueno, bizkaitxarren artien be bai, Nik goratzen dut nire klaseko lehenko gunien lekitxar bat hauen, bueno, hasi izan birbiten, eta inok, oza, eta bon inok, eta ni bilbo honi, eta ez zabon inok ulertzen. Kostau jakun, bera be moldatu inbiarritzen egon apur bat bere euskerie, bestiok ulertu alizeteko, ze bestelan ezin esku esan. Igual, iparralden bai eukiot, arazue eta ulertzeko ostras. Bueno, baina hor bion partetik, ba, pazientzia burbete edo lasaitasunez, azken ginen, ba, behitzu, dano gabiz euskaraz berbaiten, ba, jarri, zuen. Bai, klar. Moldatuko gara, azken ginen. Bai, jolien. Bai, iparralde, bai, ondarrun, berdin dut. Bai. Ni personaki ez jat pasau inor, ez ulertzi, A ber, igual handelek esan dagoena bai da egixe, ez? Bate bat orte magata broan eta zu gainera rapatzen baldin bazaitxu preparo barik, ez? Ba, esatezu, ostia, esan berri gomez ez? Ni ez dut esaten batu erabiltzea, oza, dinot bakoitza, ba, bere hizkuntza edo euskalki apur bat moldatzea besteari lan arrasteko. Ez, ni bez, ez du, ez dakit, batu erabiltzarena, pues... Aberazgarriago bada nire ustez bakoitza bere erabiltzen. Bai, pasetan da, eta hori nik ustot komplejo barik onartu biherra daukule. Ba, batzukin lehenengo zeran
lehenengo bueltan zaile dala. Bigarren bueltan esango naukeia problemarik ez dauela. Zu jarten bozu zure aldetik da berak, bebai, batuara joan barik, ez dau biherrik, ba, ez dau problemarik, nik uste. Ritmoa moldatu eta ez dakit, hobeto ahoskatu. Apur bet. Bai, intentzioa jarriak. Bai, jarriak kontua da, ez dakit.